Ongi egin dizut, zu egan zoazenean. Oso polita da, Titi. Horrelaxe ibiltzen naiz. Baina zergatik ezin zaitut ikusi egan zoazenean. Ezin hau inork ikusi. Horregatik da sekretua. Gabon, alkate jauna. Virus informatiko berezik izuntzizade bat zabaldu dute internet bidez, baina lasai. Ordaindu $1.000 milioi. Eta gelditu egingo dut. New Yorken gaude. Hemen ero batek ez gaitu ikaratzen. Mari, arriskutsua da. Benetako polizia baten aurrean nago, Itzel! Lagundu egingo dizut, ikusiko duzu. Osondo, horrexerik geldi eta begiak itxi dituzu. Plan bikaina, mutiko. Leo, hori egia bada Mari kalde egin behar. Berak ez zaitu entzuten. Polizia aurkian. Leo naiz. 11 urte ditut, eta sekretu bat daukat. Heroia naiz.